asko zuei, gomikagatik. Bai, Ligan Ekuatoria ja pasa genuen, eta nik esan dezagun, helburu handinak oantxe datozela, ez? Noski aurretik bi hartaetzi bi estropa garrantzitsu ditugu, urrengo azten ja urtetan horren prestigioso eta garrantzitsua izan den Zeusko Ikurriñak hau, eta gero aurre behira naiz liga ez izan, nola ez, Kontxako bandera hor dago, eta ja begizearka horri behira gabiltza, eta helburu handik aurretik, liga joandik pixka falta zaio, baina esan bezala, gogo handiz eta etorriko nahi dira. Gure kasu, ez di hain ondo hauena bezala, baina ikusitan eguan nola zigenun, momentu honetan horrezko txandan gaude laugarren postu horrekin, bi asteburu gatz da eskigu, hauta hurrengo asten liga bukatzen zaigu, beraz ja amaierara iritsita, eta horrezko txandan mantentzia lortze bade gozo ondo, eta gero Kontxa geldituko zaigu iraileako. Esaten dugu danok, ostirala esan da danok, ze ondo asteburue. Itziar eta Jonek zer pentsatu dute asteburuaren atarian, ze ondo edo leia, baina familia egin dabe bazaudete, jarraitzaileak, bagara, kostako herrietakoak badakigu zer dan hau, ezta? Arraunaren inguruan, familia txubet sortzen da, herriko zenba jende biltzen dan, bada kirola, baina bada gehiago bai, kirola baino arrauna. Azkenen gure ingurun herritan da estropak nun, askotan egun pasa antolatzen da, hemen bazkaldu eta gero estropa ikustea jun, estropa ikusita gero hemen bazkaldu, edo hemen gelditu, edo pixkat horren baitan, edo launakin, edo familia pixkat antolatzea, herritan bai. Kirolaz gaindiko zerbait dala, ja historikoki horrenbesteko garrantzia izan duen kirol bada, baina ja ekimen orokor bada, eta udaran ja kirol honek mediatikoki duen garrantzia kontutan hartuta herrin praktikoki beste kontutaz ez da hitzeiten, eta zuk esan dezu jazki, asteburua heldu bezala, jendia beste plan batzuk izango ditu bezala, guk urte guztia ontako ite deulanen, eta ostiralean egin desiatzen nautega asteburutako estropetako, larunbat atzalden zein igande goizen, eta familia zein herria horrei atentu eta hortako pres baita. Familia esan du, eta egia da. Azkenean, zale guztiak familia bat osatzen dute arraunlariekin batera eta elkarteekin batera, baina zuk familian familia arraunlariz beteta. Aitxona zenak hor utzi zizuen gainera hor zera, ez? Izena ere bai, ez? Bai. Oinordekok maila oso honen aritu dira, herrin izena aski ezaguna da, ez izena, eta Baserriko izena zen, eh? Bai, gu ez gehan bizi izan, gure aita eta osabata bai, baina, baserriko altxerri ez izen hori guri heldu zaigu eta arrotasunez bestetzen zaitu, ez? Azkenen gure oinordekok familien eta herrin irabazi duen izen hon bat da, gaur gu izen horren ondorioa jasotzen egiana eta arrotasun zeinu handia. Ez, azkenen, esan desu bezala, batzu bagea, taldeen 3 bagea, familikok, eta arrotasunez betetzen ditu, gure lana izangoa, izen horri oandik erreputazio hobia ematen saiatzea. Herri egiten esaten gabiltz, ze kirol ederra dan. Ze kirol ederra dan, arrauna ze leia ikusten dan, itxasoa batzutan bare, itxasoa batzutan azerre ibiltzen zarete hor, desaten gabiltzena herri egiten, baina herri guztiok egiten dugu, Itziar, eta orain arte emakumeok apurtxu bete kanpuen begon gara, ze urte gutxitan, eta, urte gutxi, zue bertan egon zarete egunero eta zuentzat ez da urte gutxi, baina kanpoti begiratuta, ze denpora gutxian lortu duzuen bebai ikusgarritasun hori, eta bagabiltz iristen bebai, ez da? Danon begietara Euskotren eta Euskolabel ligak jarraitzen ditugu, normaltzen hau egin duzuen lanari, esker nabaritzen zuiez hauek? Bai, egia esan, azken hamarkadan izan duen gorakada handia izan da, ez dira 20 urte derez, lehenengo aldiz emakumezko traineruk uretan lehiatzen ateraziala, eta urtez urteko garapena izugarria da, eta azken urtetan eta gizoneskokin batea leku berdinen, egun berdinen, konpetitzia ere, balioa eman bertzaio. Badakarrelako gauza batek bestea. Lehiakortasuna lortzen da, jendea badago, eta traineruak badagoz, eta ikuskizunan irabazten dabe bai. Bai, hori da, egia da, salegoa ere aidala ikusten dela sekulako aldaketa, bati bat azken 5-10 urte hauetan, hor bidea da hola iteko, baina azkenen gizonezkoak 100 urte ifazti, eta gu 20 urteare horreinik lana dago, baina gorakada ikusten da, eta zalegoa ere hor da hola nabaritzea. Itziar, duela 6 urte utzi zenian arrauna egiteari? 5 urte. 5 urte. 2008an. Eta hartuan jakin nahi dut, alde batetik,
arrazoia berriro voltatzeren, hau da, arraun egitera berriro voltatzeren arrazoia zein izan daiteken eta desberdintasunik nabaritzen duzun. Itziar, esan nahi dut, oain gustorago, modu ezberdinean, lehen baino, oain lasaiago? A ber, ezberdina guztiz, bai, nik utzi nun 2 urtetan iadana irabazi ondorenen, esan nun, aiatu da momentua. Egon naiz 5 urte arrauna ingabe, eta esan nun, baina gustatzen zait. Zergatik ez dut berriz probatuko, eta egoera bat suertatu zen, da esan nula, igual pausua mangoet probatzeko berriz hastea. Ligak gorakada sekulakoa izan du, 4 trainero izatetik 8 trainero izatea pasaia, jende gazteagoa dakat taldeen, zarrenetakoa naiz, gorputza de azkenen 5 urte gelik egon da gero kostaitea egokitzen, eta sentsazioak ere ezberdina, eta azkenena egokitze urte bat izan da, gaitasuna izan dut berriz talde barruan sartu izateko edo lehiakor izateko, eta disfrutatzen nahi naiz. Sasoian zaude. Jarraitzen zaituztegu astebururo. Animatu tarteka Jon igual beste batzuk animatzen ditugu, baina hortxe zauzik danak irabazten zeuek. Gozatu asko kirolarekin, geuk ere bestaldetik sekula baino gehiago gozatzen ari gara azken urtietan. Ja taldietan bertakoak sartu dira, eta horrek ere egiten du beste pertenentzi bat daukagu guztiok bai, horrek ere laguntzen du. Bai, herritartasuna. Horrek ere laguntzen du herritartasun horrek. Bazarete zu artifizial zaliek zuek? Hori. Ni asko gustatzen zaizkit, baina egia da, bati bat aurten entrenatzen eta honea iristeko eta logistikaletik zaila izatea da. Entrenamentutik, afaldu gabe, ja. Gaur gurekin egotera gonbidatuta zaudete mentxe atzakaldo honetatik ikusteko? Bai, nire zaletua bai, baina ez da gatoiturik honea etortzeko. Nik esan, azkenengo urte batzuk jarronen bada maizkizit, eta Itziarrek esan du bezala logistikoki ez da erreza. Entrenamendutik atea eta askotan honea etortzeko denboa ere ez du ematen, eta gero baita udara denboraldin astegan hontan da, eta gehiago ja guztuan dian fetxa hauetan, nola baita festa girotatik aparte batia eskatze digute, eta exigitze digute, eta gaur aprobetxatuko dugu. Joan aurretik, Kontxako bandera zer? Danok nahi dugu. Eta? Nahi baino gertu dugu, eta ja... Ze aurreikuspen egiten duzue? Aurreikuspenak gure gona dira bentsat. Gu gaur-gaurkon hortxe punta-puntan gaude, baina aurkari faltik ez dugu izango, ulertzet jendiak kanpotikan ikusten nahi dana ikusita esatia errez iraziko gula, baina inondik inoa ez. Hemen aurkarik ikusita neurri baten ligan zaiakela, tirua horta luzatuko gue, eta gure mailik honen ematez palima dugu, ez dugu zeinik eukiko. Gure kasun zertxo bat zailo emateu daola, baina borrokat ingo dugu, ez da favorito nagusia dago, da arraun lagunak. Saiatuko gea gerra ematen, eta zengo zuten da. Da guk gozatuko dugu bestalde horretan. Jon eta Itziar eskerrik asko tortziarren, plazer batzuekin egoti, Aurrera goaz, bestelako gonbidatu batzuk bai esan dugu, baina aurretik Sandra, gaur Zegiro eta Donostian zer egin duzen kontatu behar diguzu? Gabon berriro, gaur barraketan ibili gara izan ere, arratsalde pixkat ezberdina bizi izan dugu gaurkoa, udalak ezarri du hainbat arratsaldetan barrakak zaratarik gabekoak izatea, hola, sentikorragoak dien pertsonek, adibidez, autismo hauten pertsonek ere modu goxo eta eroso batean gozatu ahal izateko aste nagusia guztiok gozatzeko unea ere delako, hortxe bideoa. Gaurko arratsaldean Donostiako barraketan txaloak, barreak eta oihuak izan dira nagusi. Lehenengo ordutik garen hemen, 5:00 ireki duenetik eta minutu gutxitan bete-beteta egin da. 7 arte musikarik gabe eta ondo. Barrakak zaratarik gabe egongo dira hainbat arratsaldetan. Festa denentzako inklusioa hor dago eta beti hori gainean egon behar dela iruditzen zaigun zerbait denez, gozatzen denok elkarrekin. Hauentzat igualkazio beto. Hainbeste musika eta hainbeste zaratea egin gabe gehiago disfrutatzen da. Nahiko salatea teatzen dute katxarroak bai. Nik ez den nabaritu musikarik ez dagoela, eta beste batzui laguntza bat diotu, aurrea. Giro politxa sortzen ari dela esan diazu, ez? Bai, eta gainera, nire neska hemen Gautenako konpainian dago, eta bera ere eskertzen du bere, ez da? Bai, ez dago eserrez, ez dago soinak edo hobeto horrela. Dibertsioak ez duetenik izan. Holako ekintza gehiago inbeharko liazke. Ez bakarrik festetan, baizik eta generalian. Ikasi behar dugu bizitzen balasaixego. Gora Donostiako
astegun nagusia. 10:25 minutu direnean hause da irudia ikusten duzue. Aurreko irudian ikusten ziren utxune batzuk, baina ja dagoeneko esan dezakegu hemengo hondartza, Kontxako hondartza betetzen edo beteta omen dagoela. Gironina izeneko suetxearen ekitaldia ikusteko presentan. Italiano egoten dagoelako, Gironina edo barrakatakue. Valentziarrak dira badakizuen Leicester. Laurden gutxoetan hasiko da ekitaldia. Gozategi! Inigo eta ziar, ze moduz? Gabon! Kaixo Ignaski, Gironino! Eta kolaborazioa, suposatzen dugu datorren urterako ja, Iñaki Perurenarekin kantu bat, emetik atera beharko dugula. Iñaki Perurena, Gabon! Bai, Gabon. Erra. Eharra dauta. Zer guretzat zu hemen egotea, Iñaki? Niretzako ere bai. Irurak egotea, eta hemendik abestiren bat ateratzen baldin bada, kolaborazioaren bat. Abestu duzu, lan ez bai. Zer ez du egin? Entzun zaitut. Nahixilik. Zer ez du egin, Iñakik? Bai. Iñaki aurrekoen, izan genuen guk aukera. Kokatu zailako saltzatan ibiltzea, bai. Izan genuen guk aukera, zeuri buruzko liburu zoragarri horren bueltan, Fermin Erbetik idatzitako Harria bide lagun, Iñaki Perurenaren biografia, eta zema gauze egin da, haurtzaroko kontu politoiek, harria... Polita izan da. Harria altxaten aitzindaria izan zara gauze askotan, euskaltzalea, historiazalea, eskultorea zara be bai. Euskal Herriko intelektuala zara, Titulo gehitxo. Baina, hor haitu nahi, nire baserrian eskultorea ez dut esango forma batzuk egiten, edo forma ematen, eta oraindik buruan badauzkat bat edo beste egiteko. Peruarrirako. Bai. Horre erakutxiko dituzu, zure museoan. Saiatu naiz egite behintzat eta eskertzekoa da, jendea joaten da, bi harretzitan ere baditu mordo bat, eta haintxe gozatu pixkat. Ze ondo. Gozategi egin, nire gozategia hura da. Gozategi? Zuek nik badakit, lehenkoan lagun batek esan zian, ez dakit, San Ignaziotan egon zarete, Spitin? Bai. Erra egin zenutenan, plazarik plaza, zabiltzate, ez? Zein da? Segitzen du, 34 urtetagio, segitzen du. Ez da gutxi. Ez, urte asko dira. Baten bizitzan urte asko dira. Eta ia esateko, guain dore jendeak behitu iten du, jendeak badu grina edo ikusten da plazan, eta gutako lehen komentatzen genuen Iñakikin, ze polita dan gaur egun daramagun bizi moduarekin, oraindik ere plazan beste harreman klase batzuk ere egon daitezkela, eta ze polita dan, gaur egungo gizarte hontan. Eta besteleko loraldi baten be bai, esan dugu, 80ko hamarkada erdialdean etorri zineten zuek, eta esan duguna Iñakiri buruz be bai, harria nola altxatu eta harria nola ikusi aldatu egin zuen Iñakik, eta zeuek ere, trikitisa nola entzun, aldatu egin zenuten sasoi horretan, zemat ate igiri diren, etzakit, solan egon zen hemen, eurekin egongo zarete zagoezen be bai, hemen gero ondorengoak etorri direlako, sekulakoak eginda, Asier Rondino hemen, eta loraldi barri bategaz, da jende gaztierak hartzen be bai, ze meritu daukan horrek. Hori da, hasieran aurreneko urteaietan izan dago arrakasta horrekin eta bartakero plazak jetxi zian, baina orain berri zen ikustet indartuta daudela eta plazetakun eta holako giro euskaldun eta jatorra ikustia goinen osamaten. Plaza aipatzen duzula, Iñaki, lehengoan gainera komentatuko genuen, larun batean izan zen, Uliako eta Igeldoko harriak, hemen altxat ziren, hori ja... Egon zinen? Bai. Hoi da, oitxura bat jadagoeneko jende pilu joaten da. Bai, badira urte mordoska bat, leheno gizonezkoena bakarrak izen, da azken urteetan neskak ere bai, baina ze lehia eta ze lanak egiten dituzte gainera, Ez dela, jendea demoa pasa etortzen, baizik eta sekulako mailak. Postasuna emango du gaur egun horrelako ekitaldiak egiten direla eta jarraitzen dutela ekitaldiek, eta gero eta jende gehiago edo bentsate jendetsua, ze ikusi irudiak, eta giro ederra sortuko da. Eta bihar bertan aizkolariak izango dira. Atzeneko urteetan gertatu da hori, Kirolak hartu dio txanda apustuari, leheno gizonezkoen toki batzen, eta gaur gizonainen neska edo gehiago daude harriak altxatzen. Hona da? Politia da oso. Beste irudi bat eta, kirolaren zentzu hori ikusten da. Kirolaren zentzu hori musikarekin ere gertatzen da,
zema jenden gara hurbiltzeko aukera ematen duen, eta pertsonalki zeuek, esate baterako, harriari esker, Iñaki, mundu osotik. Ibiltzeko aukera izan duzu. Euskal Herriko harri jasotzailerik ezagunena izango zer zalantza barik, eta tiek zabaltzen ibili dana. Hori uztaun, nik beti esan izan dut eta esango dut, bi gauza. Batetik harriakin, ibili naiz urrutira joanez, eta gero nire etxe ingurua ezagutu. Euskal Herriko txokoz txoko batetik bestea, eta oain ere, kotxe hartuta noala, hortxe. Hori da, eta bantxe esan duguna, bidarraiko kontuak, eta Euskal Herria txokoz txoko ezagutzeko aukera. Eta noiz behinka, kanpora. Berpizkundea, lehen komentatu duzue, nik ez dakit gozate gitarrok, zuek aldaketa asko nabaritu dituzuen urtez urte. Esan nahi dut, duela urte batzuk ematen zuen berbenen asuntoa, eta berbenak aipatzen dut, ez dakit hitz egokia ote den hori izendatzeko, baina jaietako zuekin ekitaldiak egiten direnean eta berakada bat egon zan. Hala eta guztiz ere, gazte jende berria edo lehengo talde batzuk berriro plazara atera direlako, zuek hor zaudete beti, nabaritu alduzue aldaketarik? Nik esango dike, azkenik urte hauetan, bain nabaritu dugula jendearen beharra, plazan beste esperientzi batzuk bizitzeko behar hori bai ikusten dela plazan, ezta? Eta hori esker kontzertuak antolatzen dira, erromeriak antolatzen dira, berbenak antolatzen dira, eta nola baite jendean dako esperientzi batzuk oso ezberdinak dira, ez? Bapatean telefono uzten duzu eta harremantzeko beste aukera bat emate dizu giro horrek. Hori izatzen nik uste 2000 garren urtean, bakalaua sartu zanen eta jendeak plazetatik tabernetara eskutatu. Edo agian DJ-en ekitaldiak sartzen zirelako plazetan? Ez, plazetan jendeak eskutu bat zuten. Eta gero etorri ganen, gero beste bildur puntiu bat izan daude, bai, arregato jakin eta nik uste arregato jaire eman zaiola, razak osasuntzu daudela momentu eta. Makinetxu belantza indakoa nahi ni gozate girekin. Eta diak aurre, gu jarraitzaile zutxuak, herri, pelurenak esaten dugu moduen, gozate ginatzetik ibiletakoak. Elederren ganagoaz, ondartza bete lagun esan dugu, ostirala nabaritzen da ez da, gure atzean ere badatoz, tonetiak agurre egiten, eta ondartza ere beteta dago. Haupa Leder! Bai, ondartza badugu bete-beterik eta momentu honetan ikusten ari zareten bezala, leku gutxi falta da hemen esertzeko. Gure arratsaldean zehar, leku batetik bestera ibili gara ibiltzen, hain zuzen ere, aste nagusia posible egiten duten langile guztiekin, bai garbitzaileak, bai tabernan barruan lan egiten dutenak, eta galdetu diegu iritziari buruz nola doa aurtengo aste nagusia ba. Hau da kontatu digutena. Aste nagusia denon artean egiten dugu, kalera irtetzen garenok, hiria jasotzen dugunok, baina horren atzean ezinbesteko lana egiten duten langileak ere badaude. Haiek gabe ez litzateke festarik egongo. Bai, jendia gehiago izaten da, batez ere erdialdean jendia eta jendia. Eta, hoxe nabartzen da, eta gure lana betire pixka bat zailagoa izaten da, bai. Jende asko. Ia tren guztiak betetateatzen dira, eta hori, kola izugarriak, eta berma guztian bete-beteta. Batez ere ordutegia eta aldaketak, batean mozten digute kale bat, orduan urrengo trena, nahaste borrazte izaten ari da. Nabari da lana askoz ere handiagoa dela, jende gehiago datorrela, batez ere su artifizialak dira eta baita ere barruan lan gehiago dakagula, produkzio gehiago eta gainakola oso handiak ja ikusten dira kaletan. Gure lana printzipioz da aurkiak eta maila muitea, iristen gara bastante nekatua etxea, azkenean egotentzea egun guztia zaude hemen, baino preparatuak eta egin behar dena egingo dugu. Gure laneko puntu bat da eta azkenean ja buruan dakago, udazten denetik ja bakigu aste hau izango dela kristona, baina mentalizatze dugu eta normala da. Ordu gehiago gaude, egunero orduak dira. Turista gehiago alemanak, italiarrak eta frantses asko. Haien ahotsa entzun da aste nagusiko beste ikuspuntu bat ezagutu dugu, jaiak posible egiten dituztenena. 25 minutu falta dira, gaueko 11 izateko eta zuzeneko irudia ikusten ari zaretena. Nik gauza bat esango dizuet, horri ikusten ez dena, haizea. Haize bola da, zakarrek
ez dakit oso sakarrak izango dire, baina izan badago. Garbitxuteko ondo ikusteko zuak. Keak entzenko Gironina suetxearen ekitaldiak, gogoratu Valentziarrak direla, laurden gutxiagoetan hasiko da eta ikusiko dugu ia zer egiten duten. Bueno, gaur lehiaketako azken eguna, esan dugu, jaietako langileak ezinbestekoak, zuek jaietako langileak zarete, musikariak zer esanik ez, musika barik ez dauz airik, kirol barik ez dauz airik, gastronomia esan dugu, bertso saio bat, dantzak. Aste nagusiko, giroko onena. Giroko onena? Bai. Zer gauz? Zer gustatzen zaizu zuri gehien? Jaietatik. Hori. Aste nagusitik, ez da aste nagusia izan behar, herriko jaiak esan dugu, Euskal Herriko herri guztietatik ibilitakoak gara hemen danok, zer da onena jaietatik? Aste nagusiko onena nik uste dela urteko epoka. Urteko epoka, abuztuko bigarren astea, beti igualdi honak ibiltzeko, baina nik izango dugu nire aldetik kontzertuak, musika. Bueno, esan dugu? Netako kontzertuak izango dira. Gauzei politena, o bentsat gehien disfrutatzen duzun momentua, o bai, hola, esango nuke. Inigo, esan dugu betzakitekin, arituko zaretela, ez dakit sorpresa izan badan. Ja ez da. Ja ez da. Agian sorpresa zan, esan didazun nion, etorri nahi jakatik etorri da Inigo gurekin egoten, etzakiteken joan gora izaleko eta esan dut, agian sorpresa zan. Bai, berdin da. Berdin da. Sorpresa! Bier da, beraz. Broma zan, broma. Babiar urbiltzeko zagoetzera. Sorpresa esklusiba bihurtu da. Eskerrik asko. Lehitzako jaiak izan aldira, izango dira. Dira. Momentu honetan. Santiburtzioak, bai. Santiburtzioak. Eskerrik asko tortzagatik. Bueno, ni ez du dalako tragarik egiten, Beno, festa ikusten eta giroan ibiltzen naiz. Herri horietan, antxe, beti nire lanak ibiltzen itzen, lasaixo pixka bat, baina festa gozatzeko modu asko daude. Patxadan, goizen joaten naiz, eta nik uste jo gau paseroak eta pixko bat zalaparda pixka moitzen dutena, baina ni nire kafetxoakin eta periodikoa behiretu bat eman, kontu batzuk esan eta gustora. Eguneko festak ere gozatu behar direlako. Bai, noski, eta horretarako badaude, nik deskubritu dut gainera egunekoa. Niri asko gezaitzen. Leitza ze herri politia eta bai, eta noizko nintzen da iluna barren da gero goizean aldein. Da herri politia... Ezin ikusi. Ba, zuak ikusteko gereta gutxiago falta da, eta esan dugu, bitu, aizetzia, zidan, gaur oso ondo ikusiko ditugu zuak, pasealekua bete-bete eta, Sandra? Bai, pasealekua bete eta ima momentuz hemen zaudete, baina gero esan diazu pixkat zehatuko zaretela leku utxo bat bilatzen, ez? Igual baranda parean. Baranda parean zaila, baina, bueno, hemen dikan igual bankuan gainea edo igoko goea. Zelan gaude edo zelan zaude, bueno, azken lehiaketako azken zuak ikusteko orduri gogotxu? Bueno, ondo. Goguakin, ze horreatik etorri ez da? Pixka bat ikusteko aber gaurkoak nola izaten dian. Atzokoak komentatu dugu lehen, atzokoak oso politak izan zirela, baina lehiaketatik kanpo gelitzu direla, ze pena. Bai, pena bada, ze guri ere asko gustatu zitzaizkigun, bai. Eta, bueno, aber gaurkoak, nolakoa dian? Gaurkoak Valentziatik berriro espero dugu. Nik uste tonak izango diala ere, bai, Pentsatzen dut baietz. Azken traka potentea izango da? Hori espero da, beti Valentzia. Nahi dugu potentia izatea, ze nahi dugu argitxua eta soinua asko gustatzen zaigu, osea, que, bueno, hala izan nahi dugu. Ba, ber, gustora gelditzen diren eta, gustora gelditzen garen, gu ere, eskerrik asko ima. Hori da, zuei, eskerrik asko. Hemenik ebiliko gara, zuak hasi arte. Bale, ba, bila esker. Ekartzen dute Valentziarrek zarata hori, bazarete zale, Gaur, danok ikusiko dugu, gero hemen badakizue honelako epaimaia izan da puntuak ere eskatuko dizkizuegula. Bazarete zale, zarata zale, zer da ikuskizun honetatik? Bueno, Perurenak ez ez. Zarata ez eta bestelareniko zarata izaten data. Baina su artifizialen azken burru. Ba, atzeriko zartada hori fuerte izaten data. Eta zuri gustatzen zaizu? Bueno, ongi da hori ere, ongi da. Bai. Bagara zale? Edo egiten duzuen mesedea da guri urtero nahi torri puntuak emoten. Hori izkutuan gelditu behar izan zerbait izan, igazki. Nik nahiot kolorea eta ritmoa horrekin disfrutatzen dut, berez zaratakin baino. Nei ziten baten pena ematen atzoko kanpoa gatu ziala. Zuk gozatu baldin maizu, igual da, lehiaketatik kanpo neon, o nahi gustatu baldin maizazkit,
berdintzait epaimaiak aurreneko premioa edo azkenekoa eman dio. Diplomatikoena behar. Baina ben prestigioa dago jokoan. Bai. Saria ere irabaztera etorri ziren Siziliarrak ere, gertatzen dena da. Batek iraziko. Bai, hori ikusiko dugu. Hondartzara joango gara. Bertan biltzen delako jende gehiena, pasealekuan baita ere, hor erdian behintzate leder dago, kontai guzu mesede zein da giroa, zer esaten du jendeak? Giroa esan dugun bezala bete-beterik dago eta nola ez jendea emozioz beterik gaurko suak ikusteko momentu honetan Iñakirekin gaude, Iñaki lagun egin dugula, hemen hainbeste lagunekin dagoela eta afaria ere hartzen duzula ez bakarrik gaur, baizik eta suak diren egun guztietan. Unero totzen geha, eta urte ja mordoska totzen gala, eta, hemen segitzen dugu, eta, hola segitzen dugun. Hainbeste pertsona etorri zarete, talde handia zarete, baina txoko ezberdinetatik etorri zaretelare komentatu didazu. Bai, urtaro bezala, daude Galizitik, Kataluniatik, eta, laguna eta kapotik jendia etortzeana, eta, hemen akartzen geha denak, urtero. Urtero orduan, bazarete, esan dezakegu, su artifizialen fan sutsuak ez alda? Bai, gutzako zuak izaten dira, ustete jaiako politenak, urtero honetan zen zuak ikustea, beste gauzak ikusten dugu, baina zua ja dia, inportateanak, ez? Ezin duzuena galdu, ez da? Bukatzeko, su artifizialetatik momentu zen gustatu zaizuen gehiago, eta zer espero dugu gaurkoari buruz? Ni uste gaur ere ona izango diala, zegati Balentzitik edotzen dira, eta, hango zuak izaten dira, zoragarri, goan dela atzo ere neun ere handik etortzen ziren, eta oso politak ezen ziren, bai, oso. Eskerrik asko gurekin izatagatik, Gabon eta disfrutatu, Eskerrik asko zuei eta gora Donosti. Eta gora Donosti, hori da, Bainakirekin hitz egin dugu ikusi duzuen bezala, eta Hondartzan giroa prest. Hori da, minutu batzutan hasiko da ikuskizuna, Valentziarra gaur esan dugu eta lehiak eta gaur amaituko da bihar ikuskizun piru musikala izango dalako. Orain bosgorailoarekin nahaztuko gara, baina guk aurrera jarraituko dugu. Gozategi 30 esan dugu eta bira horretan maitasun hori. Urrengo kontzertuak, ze plan, ze kontzertu, non ikusi aldugu Gozategi? Hoize daukagu, Bilarre Zaguesenko ga, Etxanon jonko ga Donbekan, gero daukagu Zegama, Elgoibar, Zizur Nagusia, Ordizi, Lekeitio, Mordoska dauzka orain gabe. Guaino faltaz ezkigu 20 bat kontzertu dagoen. Kontuan hartu dut, ja dagoeneko agenda, bihar artean ja osatzen duzuela, bati hasten zaiona besteago gorarazten dio. Iñaki Perurena non ikusiko dugu Peru harrian? Herrialdetik, patxada. Baina zer egiten duzu orain? Nik badek duela gutxi ustania bentzate Eibarren egon zinela. Eibarreko deitu zidaten, hain urte askotan egon nintzen eta peste jasera matea joan nintzen eta bihar bertan Mallabire joango naiz. Jose Antonio Zelaik antolatzen urtero harrin orde txapelketa bat eta jende gaztea eta jende berriak azaltzen dira eta etxek ikustea pixka. Bai, ongi. Kate bide horiek esan dugu, hemen aria, eten barik aurrera goazelako, errepertorni bat nola egiten da, 30 urte eta gero. Zelan aukeratzen da? Ez pentsa oso erraza da nik. Batzutan, kontzertuaren eguneko 80 ezin da gehiegi aldatu. Kantak hasieran daudenak igual aldatu, tokiz aldatu daitezke, baina eguneko 80 guk ezin dugu aldatu. Eguneko 20 horri ematen dugu buelta bat, saiatzen gara buelta bat ematen, eta batez ere kontzertuaren dinamikak eta kontutan hartzeko. Baina urte asko da maztigu eta gutxi gora bera buruan badakigu zegiro sortu daiteke inon momenturo eta hori kontutan hartuta. Maitasuna ederra da, jendearen maitasuna ederra da. Nabaritzen zu, Iñaki nabaritzen zu, jendearen maitasuna bai. Bai, noski, nabarituko zuzu. Eta, batzuk esaten dute, ezin duzu, ez da juzte pakean usten. Niretzako oso politia da. Aspaldiko kontuak eta olako urteetan egon duitzan gure herria, da hori zoragarria da. Zueri gauz berak esan
Berdina da. Polita da. Eta nabaritzen duzu. Eman ite deura, baino jaso gehiago. Nik jakin nahi dut lehen repertorioari buruz ez egiten ari zinetela, zein da, zein jendeak eskatuko ditu kantak. Eta lehen ere, bion artean ere komentatzen genuen, bakoitzak badugu gure... Azkar baten hasiko direlako? Zein da gehien eskatzen den kanta, gozategiren kanta. Jotzen dituguna. Baina bat kanta bat, esan dazu, Asier, zein da? Porru patata edo txikitako kanta momentu eta nibango ja, gehien eskatzen. Porru patatarekin bueltan etorriko gara, Gironina, azken eguna lehiaketan gozatu etxetik, eta bere ala bueltan gara, haupa.
Nina, Suetxearen ekitaldia izan da Valentziarren estiloan abaritu egin da batez ere, azkenengo trakan, Iliaski. Jendeari zarati egon, eta nola zoratzen garan, eta danak txaloka, traka ondo gustatu zaigu bebai. Ze moduzko, esperientzia? Ono. Zuek ikustie? Ze moduzko? Bertatik bertara? Zua beti dira politikak olakoak, bestelakoare asko da urten, baina zu artifizialak oso politikak, oso politikak. Gaurko zera kolekzioari ze puntuazio emango zenioke? Bueno, ni naiz aditua. Beti gustatu izan du zaizkir da eman puntuazio desente bat, merezi duta. Eman, zupa? 8. Osoto? 6 bat. Ze, ebentu bera? Bukara polita, zuen bukara ona izan da, baina kolorak eta ez zian, no? Zei, oto? Niretako nahiko justuak. Bukaera asko gustatu zait, batez ere azkeneko urre kolore horiek eta oso politaria, baina beste koloren asketak eta ez ezin gehiago gustatu. Zazpi bat. Oto, traka aurrekoa izan da urre kolore hori, eta Inigo eta bizok egon gara esaten hau bai urre kolorea. Inigorekin ikusi ditut, zuak, bera parneu bakarrik, eta horregia 8 bat. Baina Inigoren gandik. Horrekin gutu. Oso ondo bat, berezi horrek. Gironinan eskartuko dizu, zorrostasunetik jarraituz, hasierrekin batekin godu. Pixka bat gehiago emango nieke azkeneko trakagatik. Beraz, 6,8 emango Bueno, ondo. Besako dugu, gozategi Inigo eta Zierrotik plazar batzuek ikustie, beste zagoezen etzuegitekin zeuek, eta zuen web horrian eta sartuta, badakigu non egongo zareten, zeuek ikusteko aukera bebai, ian kontzertu baten bizok, agertzen baran lehenengo jaran. Egongo, baina. Peruarrin ikusiko zaitugu. Bai, aneoten naiz ni. Ateak zabalik danantzat, Peruarrin. Denentzako. Animatu da dire. Torri, hau izan da dago. Bai, pare bat aldiz. Bisita sor dizu. Eta ederra da, Iñaki Azierri Inigo plazer batzuk Inigote eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, badakizue bihar azkenengo saioa izango da. Ikuskizun piro musikala. Bai, lehiaketa maitu da, bihar ikuskizun piro musikala zerran, da berro izan bat urte baleze, etxeak aragatu egian, da gozatu egingo dugula zalantzarik ez. Eskerrik asko Txegotiarren, Gabon Euskal Herria! ¿Qué me has dicho? Eres una manipuladora. Dani, mi amor. No eres nadie sin mí.